Azken orduko berria Tolosatik, gaur goizaldean erraustegiaren aurkako aldeko edo ez dakit nongo aktivista batzuek udaletxeko kamioia lapurtu eta trianguloan guk guztion zaborra konpartitzeko ekintza egiten ari dira. Ikusgarria eta harrigarria ere, herritarrok sortzen dugun hondakin kopurua ikusteak. Bai, lehendakari? Abagune egokia da hau elkar bizitzarako itun politiko berri bat adosteko. Errespetuan oinarrituko dena. Eta argibili bertatik pasa behar baduzu. Ekintzaileak agian sailkapen lanetan jarraiko zaituzte eta. Ez dago ez, dagokigun medizinarekin ordaina jasotzea bezalakorik. Beraiek dioten bezala, hitzetik ekintzetara pasatzeko garaia da. Argibili beraz.